2006an 5.000 erabiltzaile izatera iritsiko gara, 1 milioi bat orrialde bizteratuak 2006an, eta zergatik sortu zen 2007an kaixomaitia.eus, euskaraz bizi nahi gendurako, ez? Euskaraz bizi nahi izateko, euskaraz bizi ahal behar dugu, eta bizi ahal izateko behar ditugu euskarazko tresnak, eta horregatik sortu zen kaixomaitia.eus. Garai hortan, eta gaur egun ere, 100 dauzkagu erdal webgunek, harremanetarako dianak, kontaktuak, match.com, Mythic, Tinder, hor dauzkagu guztiak, 100 gazteleraz, frantsesez, eta gaur egun online datinga da, 3. bidea pikote kideak topatzeko. Homosexualen artean lehenengo bidea da, bai? Dauzkagu gaztelerazko eta erderazko milaka webgune, baina kaixomaitia.eus izan da lehena euskaraz izaten eta egun oraindik ere bakarra da. Kaixomaitiak eskaini dugu ezagutzeko modu bat, webgunaren bidez, topatzeko leku bat eta hausnartzeko leku bat, ez? Ezagutzeko webgunean, topatzeko ekintzen bidez, antolatu ditugu hainbat ekintza, feminismoko tailerrak eta bar, eta badaukagu ere hausnartzeko blog bat ere, asteroko post bat jartzen ari garena momentu honetan. Ikerketa ere bultzatu dugu aurten, Euskal Herritarren harreman afektibo eta sexuale buruzko neko inkesta arrakastatsu bat, 1.500 pertsona parte hartu zuten online, anonimoki, eta egin dugu sustapena sarean, telebistan, irratian, eta bar. Izan gara ere, aintzindariak online publizitatean, 2007an Google AdWords, 2006an Twitter Ads, izan gara ere lehenak Twitterreko euskarazko publizitate bat debekatua izaten, bigarrena izan zen .eus, eta beraiek lortutako elkarlan baten bidez, gaur egun Twitterren euskaraz publizitatea egiteko aukera badago. Berriro ere, euskarazko tresnak behar ditugu, eta amaitzeko bi komentario, pixka finantzaketaz hitzaiten ari gara, hitzaiten ari gara ekintzailetzaz, hitzaiten ari gara lurraldekotasunaz. Nik uste, momentu honetan euskara eta ekintzailetzak militantzia ere besteak beste eskatzen duela, euskara eta finanziazioak ere militantzia eta diru laguntza eskatzen duela, eta kaixomaitian kasuan azkeneko 2 urtetan, gutxi gora bera aurrekontua da gehiago inbertsioa baina 81.000 euro inbertitu dira, aurrekontu bezala, 140 diru laguntza, 54.000 euro ikateen bidez, eta gainantzekoa militantzia deitu dezakeguna, ez? Hau da pixkat, esan nahi nuna gaur, eta, mila esker Maitiak.